Euskararako mobilizazio egun berri bat da gaurkoa. Goizean goiz, txik-txak autobus geltokia blokeatu dute eta ondotik jendetza bildu da Baionako karriketan iraganen manifestazioan. Sindikatuek Macron presidentearen azken adierazpenak gogor salatu dituzte. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioa Baionan iraganen manifestaziotik agurtzen dugu. Gaurko saioan mobilizazioa aipatzeaz gain, apirilaren 30ean Baigorrin iraganen den Nafarroaren eguna ere aipatuko dugu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Behatzigarren greba eguna da gaurkoa. Lehena 59 3 artikulu bidez gobernuak erretreten erreforma onartu zuenetik eta Macronen hitzartzearen biharamunean lehen handia zen haserrea areagotu baizik ez da egin. Beste behin karriketan sentitutako mespretxua manifestazio jendetsu batean gorpuztu da. Sindikatuen arabera 15 eta 20.000 lagun artean bildu dira Baionako karriketan. Sentimentua nagusia da lotxagaria. Ematen du gaur egun oraindikan errege bezala mintzatzen dela eta hori harrigarria da. Herritarrek ez dute olako erreformarik nahi, bai egiteko maneran forman ez da egokia, ez gira entzunak izan, atzo Macronek hitza hartu du eta mespresu osoarekin hitz egin du. Ez ginuen gehiago itxoiten berataz, baina konfirmatzen du. Bere munduan da. Bera da mundu batean ezagutzen duguna deitzen dena kapitalismoa, kapitalismoaren munduan bizi da. Eta hortan ere murgildu nahi gaitu. Eta guk erraiten duguna da, guk mundu hortan ez dugu sinisten. Sistema hortan ez dugu sinisten. Guk sinisten duguna da ondasunaren banaketan, lanaren banaketan eta langileen poderean. Manifestazioa Baiona iparraldean bukatu da. Bertan tentsioniak bizi izan dira poliziak autopistaren sartzea blokeatu duenean. Segurtasun inderrek gasa bota diete manifestariei. Mobilizazio jendetsua baino lehen txik-txak autobus geltokia blokeatu dute goizean goiz manifestariek. Eta horren eraginez, zerbitzua bertan behera utzi behar izan dute. Sindikatuek mobilizazioi eusteko borondatea adierazi dute, haien irudiko horrek baizik ez duelako erreforma deusestatuko. Bihartik aintzina antolatzeko beti bezala. Sindikatutik antolatzen gira eta asanbladatik ez garelako intersindikalean oraindik. Beraz, segituko dugu, gu asanbladan sinisten dugu, blokaketan sinisten dugu ere bai, beraz, hortan segituko dugu eta bagoaz mugimendua azkartzera. Baigorriko Basaizea elkarteak aurtengo kulturaldia eta apirilaren 30ean iraganen den Nafarroaren eguna aurkeztu ditu. Aurten inoiz baino zabalagoa izango da kulturaldiaren baitan proposatutako programazioa. Kulturaldiaren ideia nagusietan da kultur eskaintza bat emaitea Baigorriko egietan eta inguruko egietan, eta hemengo biztanleak eta baita inguruetako biztanleak pixkat kultur eskaintza bat ukaitia, eta kultur eskaintza hori esker hemen ikustia hainbat antzerkilan, filma, eztabaida, lehen urtetan ere eztabaidagoa ziren, liburu aurkezpen eta hainbat kultur eskaintza ezberdin. Hain zuzen 6 ekitaldi proposatuko ditu apirilaren 13etik aintzina. Hola, pixka bat gure xede hortan ere sartzeko inguruko egiak eta sendi dezaten Basaizea haien elkartea dela ere bai. Dokumentala, komiki aurkezpena eta antzerkia izango dira eskaintza horren adibide. Programazioan hitza beste herrietara ere mugitzeko autua egin du aurten elkarteak. Hain zuzen, Baigorrin ekimenak antolatzeaz gain, Ortzaizen eta Alduden ere hitzorduak antolatuko dituzte. Programazioan hitza webgune berrituan kontsultatu daiteke. Han ekitaldi desberdinak, Nafarroaren eguneko programa, gero atal batzu izanen dira ere garraioak aipatzeko, aipatu dugu lehenago, baina autobusak izanen dira Euskal Herriko osoko desberdinetatik jendeak ez arriskurik hartzeko eta ere lasaiago egiteko. Webgune horretan arreta berezia ezarri dio elkarteak indarkeria sexisten kontrako borrokari. Protokolo bezojotz bat jarri dugula plantan eta ez dugula arazorik izanen bestaren gelditzeko edo pertsona horiek kanporatzeko bestatik olako zerbait gertatzen balitz. Guretzat ez delako gure ametsetako besta eta gure ametsetako Euskal Herria ez delako hori. Kulturaldia zein Nafarroaren egunarekin euskara sustatzea eta euskaldunen harremanak indartzea du xede Basaizea. Euskara sustatzen dugu deia, euskaraz ari gira gure artean, Basaizean ere euskaraz ari gira, baina ondoko inguruko jendeekin ere euskara sustatu nahi dugu eta sustatzen dugu bai
egunerokoan euskaraz arituz, baina ere kultur eskaintza euskaldun bat emanez. Bizia ez da urtean egun bat, ez da Nafarroaren eguna baizik, beraz gauza desberdinak egiten ditugu justuki saretzeko. Aipatuko nuke Baztango gazteekin eramaiten ditugun proiektuak azken urtetan, hor nahi genituzke aizpegiko bestak antolatu, adibidez, guretzat bientzat simbolikoa den leku bat baita, hor baduzie primizia, berri honen eta gero Tafaiarekin ere urgunago hasi ginen ahemanak behiz pizten hor dola urte batzu eta ari gira auspotzen hori eta urte guziz behiz trukaketa hori martxan jartzen. Erran bezala, pilaren 30ean iraganen den Nafarroaren egunak publiko ezberdinari zuzenduriko programazioa proposatuko du. Hala nola, gaueko kontzertuei dagokienez, Janus Lester, Willis Drummond, Dupla eta DJ Uzkuluzek joko dute. Mugak zubi egitasmoa aurkeztu dute Aierra eta Antzuolako herriek. Aspaldi senidetutakoak dira eta bi herriak batzen dituen mendi ibilbide berezi bat aurkeztu dute 12 egunetan egiteko modukoa eta Nafarroa garaiko, Nafarroa bereko eta Gipuzkoako 18 herri zeharkatzen dituena. Tresna bat Aierra eta Antzuola juntatzen dituenak eta beraz duela zonbait urte lasterka Aierratik Antzuolarat egin ginuen bezala, aldi hundan mendiz egiten ahalko dugu ibilbidea, beraz ibilbide berri bat da, aplikazione baten bidez eskuratzen ahaldena eta karta batzuekin eta nor nahik ibiltzen ahalko da bide horietan. 29 urte daramate senidetuta. Aierra eta Antzuola ezagutzera emateko bai eta gainerako 16 udalerriak ere ezagutzeko aukera. Erraiten dugu nor nahik parte harlezake nahi duenean, baina hala ere Antzuolak eta Aiertarrek elkarrekin bi aldiz bederen horren deskubritzeko gisan, datorren larun batean badugu Lekornetik Aierrarat beraz ibilaldi bat, Antzuolak eta Aiertarrak elkarrekin eginen dutena, eta ondoko igandean, apirilaren 2an, Legazpitik Antzuolarat. Orotara 204 kilometro eguneko 3 eta 6 ordu arteko txangoak proposatzen dira. Konturatu gira, mugaz bestaldeko alanola Arantza eta Etxalak eta ezagutzen ginituen pixka bat, baina hor zinez juntatu ditugula, oinez eta hango jendeekin hitz eginez, eta zinez uste dugu olako ibilaldi batek laguntzen ahal gaituela denak gure herriaren ezagutzen. Euskaltzaindiak Armanak euskara edo ziberoko egunaria digitalizatu du Suazia elkartearekin partaidetzan eta euskararen erakunde publikoaren laguntzarekin. Almanak hori agertu zen zuberera hutsez 1897-tik 1914 urtero orduan ale bat Armanak bat baitzen. Eta hori idatzia euskara edo zuberera onean latin hitz gutirekin eran nahi du orduko euskara oraingoa beno aberatsagoa zela. Urtekari honetan gai anitzak lantzen zituzten, bereziki laborantza, baina baita ere erlijioa, pilota eta politika. Eta orain alen numerizatu guztiak Euskaltzaindiaren webgunean daude eskuragarri. Eta gero artikulu sailkatu egin dugu almanaka. Bai aurkibide atera alde batetik eta baita ere gaiaren arabera artikuluak sailkatu ditugu. Asmo hori izan da. Beti ere erabilterreztasuna gaientzea beste aspektu batzuen gainetik. Mundu guztiak errex erabiltzeko eta mundu guztiak ulertzeko zer dagoen hor. 2017an zoritxarrez jada utzi gintuen Aiande Sokarrosek almanak hauen hainbat artikuluren bilduma egin eta egungo grafian argitaratu zituen Suaziarekin. Eta aldizkari hauen numerizazioa ere bere ideia izan zen. Eta beak aipatu zian Euskaltzaindien eta Euskaltzaindiek deliberatu zian eta bereziki juntzaikulaik Maleuski ordian goguan igandugu omentu behar gunila eta lan hoi egin behar gunila beste lan somait bezala. Euskararen erakunde publikoak Euskaltzaindierekin duen partaidetzaren bitartez, ala nola hainbat publikazio, ikastaro eta lan finantziatzen baditu ere,
argitalpen zahar hauen digitalizazioan parte hartzea aberasgarria dela uste dute. Azkenean jendeak berreskura dezan egeskiago duela 100 urteko errealitate bat, euskararen egoera bat, Euskal Herriaren zati bat ere, baita hango Pariseko euskaldunek irakurtzen zutela badakigu eta garai hartan erabiltzen zuten euskara nolakoa zen ezagutzeko eta gaurkoan zalantzak ditugularik aberastasunari buruz eta beste, interesgarria da ikustea garai hartako zoin hizkuntza erabiltzen zuten. Kalitate altuan eta numerikoan mundu guztiarentzat eskuragarri beraz, Euskaltzaindiaren webgunean. Lan bat alde Kortxikarrak Baionan emandako kontzertuan etengabe eraldatzen ari den musika tradizionalaz gozatzeko aukera izan genuen. Munduan gaindi beste soinuen xeka tradizio instrumentalari aldaketak ekarriz eta aldi berean ahots polifonikoen herentzia jarraituz. Baionako antzokian eskainitako ikuskizun honekin amaituko dugu saioa, ikusentzuleok bihar arte.